Banski du izena, baina ez da eleberri bat, ez da ipuin liburu bat, ez da poemategi bat. Erik Dixarri jauna, ze arraio da After Banski liburu hau? Iruditzen zait filosofo baten aintzinean naizela, ez? Ez esaten, bai den zerbait azpimarratzeko. Beraz, ez da ere Banksiri buruz, After Banksy liburua. Eta ni New Yorken egon nintzelaik, edo nintzenian, Banksyan zen, eta denak ziren Banksyren atzean. Metroan, WhatsAppekin eta aplikazioekin, eta ni duritu zitzaidan atzaizki on bat izan zela titulu gisa. Titulu gisa, oroi dezagun, Banksy kale artista bat dela, mendebalden mundua mintzat aski ezaguna, haren lanak hirietako hormetan direla, inork ez duela ezagutzen norden, eta munduko arte galeria guztiek haren lanak nahi dituzela saldu. Beraz, mugarri bat gaur eguneko artean. Hala ere, liburu honek gehiago du beraz, artetik ala letratik. Nahi nuke hori irakurleari utzi, ez, erabakia. Orduan, biz-bizean argitaratu ditut bai argazkiak eta bestaldean testuak. Eta orduan utzi diot, ez, hitza irakurleari esatea ze inpaktu gehien dauka berarengan irudia edo testua. Zenta hor, bizigarren gizarte honetan, irudia nagusitzen ari dela, eta orduan hori. Usten diot irakurleari dusaunpek egiten zuen bezala, ez? Utzi begiraleari beste bidea egiten. Nik egiten dut bide erdia, eta usten diote. Eta barnean, bai, egia diozu, argazkiak daude, alde batean, bestean testua. Eta testuan, bereziki, hemen ikusten dugu, oraina iragana da, esate baterako, argi asko ikusten da, letra handian, baina gero badituzu letra txikian, hainbat eta hainbat gauza, bai zerorrek sortuak, bai errepikapenak, bai esan ezagun, kontzeptual gisako emariak, bai poesia moduan emandakoak, nola egin duzu, zer egin duzu, anabasa bat, bilduma bat, burura etorri zaizun ororekin, ala aukeraketa bat, nola izan da lan egiteko era? Idazkera azten da hola, idazten dut kontzeptu batetik abiatuz, ez? Orduan literaturari muga batzuk ezartzen dizkiot, eta ezartzen dizkiodan mugetatik abiatzen naiz idazten. Niretzat oso baliosa gertatu da liburu hau gauza bategatik batez ere, hemendik tiraka, zuk ematen zenuen aholkuetatik iritsi bain naiz Heideggerren arteari buruzko eztabaidetaraino. Hori egin nahi zenuen zuk, alaz, nola ez dakit zer lortu nahi zenuen liburu honek? Nik tiratu ditudan harriak dira hartzerenak, dira sarion handiarenak, eta hor geure literaturan ditugun, tradizioan ditugun idazlerik ospetsuenetakoak, ez? Eta orduan, hortik abiatuz, pentsatu nuen, ustea ere, beste haria, irakurleari, berak ere tira dezan, edo tiraka dezan hori beste hariak. Liburu bitxia da, ezin da erosi, liburu hau ez dago, 100 ale egin zenituzten, dagoeneko salduta daude, beraz, gure ikuslea ez bedi joan, liburutegira ez baitu aurkituko horrelako libururik, salmentan bederen. Nahiko nuke ikusi, ze aurpegi jarriko zuen Lucien Etxezarreta Maiatzeko editore jaunak joan zinenean esanez, hau argitaratu nahi zenuela. Zer esan zizun?
Gauza gutxi esan zidan. Aspaldidanik ezagutzen banao, ni hasi naiz euskaraz idazten Luisini esker. Hasi naiz orain dela bizpahiru urte deitzen den liburu bat frantsesez idazten, eta berak hasi da euskaratzen, eta orduan hasi da nik idatzi nituen testuak euskaratzen hor maiatz ditugun aldizkari famatu honetan. Eta orduan piztu zait, enbilia edo gogoa euskaraz idazten, eta orduan hasi naiz euskaraz idazten Luisieni esker. Eta lehen liburua argitaratu nuen maiatzekin, Hormatik hormaraino deitzen den liburua, eta egia esateko, uste dut, 5 edo 6 liburu saldu genituen. Eta bigarrenarekin etorri nitzaionian, pizka bat oguntasun batekin zait, eganez, lehen liburarekin gauza bera egiten badugu, ez dakit norraino jango garen, ez? Eta ikusten, Sautrelan nago, eta... Postuko da. Bai. Lucien postuko da. Lucien postuko da, bai. Eskugunak hemendik, Lucien Etxezarreta miragarriari. Ale, beraz, zure lagunek jaso dute liburu hau, zer esan dizute? Zer esan didate? Zer jaso duzu, zer feedback jaso duzu? Iparraldetik feedback hotza eta hegoaldetik feedback bero. Orduan, horrelako muga, existitzen ez den muga, existitzen dena, hor burmuinetan existitzen den muga bat, hori azpimagarria izan da, hor liburuari esker. Ikusi duzu beraz, muga bat badela edo portaera desberdin bat, ipar eta ego. Bai, kuriositate bat, hor hegoaldetik eta deus handi bat iparraldetik, bai. Domaia da. Zure liburu honetan askotan artearen bide batzuk aipatzen dira, Heidegger esan dugu, baina Joseph Beuys edo Warhol edo hainbat aipatzen dituzu, baina bereziki bat aipatzen zu, Joseph Kosuth, artista, nolabait, arte kontzeptualaren aita pontekoa, aipatzen duzu arte mota hori, eta zer da, horrelako zerbait egin nahi duzu letren bidez, zein da zure egitekoa? Letren bidez eta ere argazkien bidez, ez? Ongi begiratzen baduzu liburua, atzemanen duzu argazki bitxi bat, eta argazki hori hartu dut MoMan sartu nintzen, MoMan sartu naiz, eta joan naiz MoMako komunetara, eta hartu dut MoMako komuna. Eta hori izan da, keinu bat, Duchampi, Duchampek horako zerbait egin zuen. Pixontziari buelta eman zion. Eta orduan, han bada ere pixotzia, aipatzen duzuna, eta han agertzen da ere liburua. Orduan, badira irakurketa frango, edo batzuk liburuan. Badira horrelako etxai batzuk, eta metatzen dira, eta orduan arte konzeptuala edo arte garaikidea ezagutzen dutenei beste keinuak uzten dizkiet, eta zuk dakizun bezala, arte garaikidea hor kokatzen da diskurtsoetan gehiago. Orduan, liburua behar du ere horrelako diskurtso bat irakurleentzat, ulerarazteko pizka bat desmartxa zende, nondik abiatu nintzen, noraino, zertarako, zergaitik, eta hola. Mundu digitalak ere presentzia handia du, ez? Esate baterako kultura okerrezpanago kopiatu egiten da, edo bestela lapurtu, eta horrelako gauzak esaten dituzu. E-mailen presentzia dago, hainbat esteka edo interneteko munduak ere presentzia bat dauka, lehen esan dugun anabasa handi bat egin duzu materialei dagokienean, ez? Dana erabili duzu. Gaurkotasuna hori adierazteko behar ditugu horrelako bideetatik abiatu, urreletatik, diskursoetatik, hitzaldietatik. Eta esaldi bat, zer izango litzateke mundua, literaturarik gabe, hori asko eskertzen dizugu, Sautrelan gabiltzanok. Erik Dixarri, ez dakigu, zure liburua ze bide egingo duen, baina zeu oso pozik ikusten zaitugu, eta beraz,
Geu ere bai, eta eskerrik asko hemen gurekin izateagatik.